batez ere erakustia bai ikasliak eta bai profesionalei azkenean ze importantia dan bai operazioetan eta bai proiektuan lanan flujua kudeatzea. Azkenean helburua da ahalik eta lan gehien amaittu ahal izatea erarik tranquilenian ere enpresantzako, eta gaur klabe importantiak gauz ikusten, bai operazioetan eta baita proiektuetan ere, nola gauza ulaizken flujuan kudeaketa hori, ahalik eta emaitza azkarrenak lortu ahal izateko. Gaur eukidun aukera berezia izan da Efrat Goldratekin, bera da Eli Goldratt, errestrikzioen edo mugen teoriaren sortzailea, eta orain bere lehenengo liburua argitaratu zela 40 urte bete diala, bera hemen dabil, beste hitzaldi batzuk ematen, eta gerturatzea onartu zuen bere liburu berriaren izenean. Azken finean bere liburu berri hau da bere aiteak idaztea lortu ez zuena. Orduan berak bukatu du lan hori eta hori da plazaratu berri duena. Gero pasau dugu bizio bat pixkat operaziotara gehiago, eta hor Mandriben inguruko beste klabe batzuk ikusi ditugu, gehiago operaziotara eta materialen fluxutara oinarritxuta. Eta gerora aldatuko pixkat anbitua eta proiektuetan zentrauko gara, eta proiekt managementian, proiektuen kudeaketan. Ikusiko dugu nola kudeatu proiektuak, batez ere gestion hibrida deitzen den, gaur egunean deitzen den ikuspegi batekin, dakagun planifikazio bat epe luzera begira, baina gero operatiboki saiatzen gara lan fluxu hori fomentatzen. Eta beste ponentzia bat itxiko dau, pixkat kadena kritika deitzen da, beste metodologi bat azalpenakin, dana hildo berian, nola amaitzu proiektuak garaiz eta nola lana aurrera ataratzea, pertsonak saturatu gabe. Eta horrekin ditxiko da jardunaldia eta oso orientauta dagoena flujo hori da gaurko hitza.